Kanpotik errexen mateik hori, igual, Gero suerti be, bada, eta gero bai pixu gitxi, eta ordune dantzan gehiago, eta bakizu. Da gero, askan bidarrezu nintzanean dala 8 urte, 8 altza daine mazan, hortxen exito gehitxugo. Da hor, bai, da hor, mini gitxien. Min gutxien, Hor ondo atrapata, ondo jauzi, eta holako batian irabazi zendun, aietako batian? Hori da. Hortan bai. Hortan, hortxen irabazi neban. Sari nagusizia, bueno, sari nagusizia izatez da, nogetzen da bezen, altzada gehien, kokota. Bai, premio pare bat zeudeko, ez da? Bi sari daoz. Nagusizena da, kokota kenduta, altzada gehien. Osea, egite bat, bi, hiru, lau, eta 8 eta kokotakin gelditu eskuan. Hori da, sari nagus... Kokota kendu nahi du esan, antzarran lepua ebaki eta zu buruakin gelditu behar zela, ez da? Da, nire kasuan esan hori, nagusizia. Nirean izan zan, altzada gehien. Urte horretako altzada gehien, 8 altzada. Beste sarira irabazi banak, ez bano konfundiduta lau eta kokota edo kendu bazan. Orduan, eta nola izateitu, nundi noa ebiltzeitu gutxi gara bera? 8 marka honaek, ni basiki garai baten askoz gehiago iteziala, ez da? Gaur reunian, 8, bueno, oso ondo dago. Oso ondo, desentillo, ez da uzan oso ondo, neure buruari lora botaten esan zaziko. Baina, gani goratzen haze, australeno, gu gaztik, ome gaztinaz, baina umi ginean, 10, 15, 20, ikusitxan daukatez 30 inbazan egon dela. 30, 30 nipetzo rekorra bera dela, 30 inbazan, egon dela 15 urte edo, 20 urte edo, bai. Eta hoi plastikozko antzarrakin, ez? Gogoen dela 20 urte? Lehen beti benetakoa. Benetakoakin. Da, ondala 40 urte hueltan, bizirik eta dana. Bizirik eta dana. Bai. Eta, arek gehiago uste zinan, gogorro guan, guen plastikozkoa baino? Esaten dabe, bueno, ni plastikozkoa, zainbeste informazio ontsen, azkanengo 2 urtitako asuntua da, baina esaten dabe, hori, lehen, hiltzeko modua eta itxik, gogorro zirila, eta lehen gehiago dudari parik, gaur reunian azkanengo urtietan benetakuak gitxi aguantaten bazan, altzada gitxi. Vale, onda. Bueno, eta bentsa seinale ona, ez da, animalik ez duela sufritzen, zera beti horretitu polemika horiek, eta gero hilda, baina guain ja plastikozkoak, ez da hildarez, ez da? Azkanengo 2 urtitan, espano konfundituta, 2 urtitan ja gomazkuak, dana gomazkuak. Hasi zirean benetako gomazko, hori, txandakatzen, eta azkan urtean, bi urteetan gomazkoa bakarrik dira. Ondo. Egia esan animalik eta beti ez da ondo gure ambientek eta ondo pasatzea animalik sufriarazten, ez da? Hori da, gaur... Traizio bezala gelditu da, baina gomazkoak initia baldin bada, gomazkoak hobeto, ez da? Bardin alba da disfruta gainera, purista batzuk gaizki irutuko zailo, baina beti danontzako inoiz etziok ondo hori bakizu zelan dan, hori bakizu zelan. Hori beti-betikua. Ondo, eta gaur, hemendik aniesiko aiz, eta nola ziak eguna, kontatu txapelketa nola ziaken, basekiak kuadrilla jute zeatela, txalupa batian, bat gora igotzekela, kontatu zehazki nola egen? Bera ekintzia, asuntua zen da goixetik. Danok kuadrian, danok nervioso tengare egun horretarako, batelak eta preparate eukitzen duguz, eta hori, importantia, jatekute darriza prepara, karruak eta isotzak eta... Leno garrantzalia bezala, ez da? Aiateko ez badao, batean ez. Hori, eskaldun oitxura darra da. Da gero hori zen, plazane pesaji etzen da. Zerren pesagia? Antzarrapatzeileak ezin jauk 35 kilo baino gehiago. Osea, horri gotzekenak 75etik ezin di pasa. Ezin ja pasa. Igual kiloak botan kendu beharko nian gainetik, Ni joten haze pixura eta niri pixatemen nahi. Iri beti ondo. Pixabe, baskulara ipasa. Piskature. Iru ekiotzizteaz. Sartu zaplomo batzu boltzikuan, Da gero hori, pesagia eta sosketia, ia pagotxari zein zenbaki. Zuk imagina, partaide bali bada, egun kuadrilla egoten dia, Egun batel. Lekitxarrak, ez dakit, irota mar, gero lehartia sonaldekuak, eta gero kanpotarrak esango. Zauztarrak aldia gujune bai? Nahi dinikenak aldik apuntatu? Bai, baina hori zen, zenbaki izan normalian askanetako izango azuena. Bai, oza, preferentzia lekitxokuari gero lehartia beku, eta gero... Baina bada okupo bat, adibes 200 lagun aldia apuntatu, okupo bat egon gak, ez da? Horruk ez dago moten, arratzaleko lauretan hasten da, da ez dago moten... Demoikan. Ez dago moten gabak egunak horitzeko.